Nor da Arrafaiaz? Eh, eh, gizon palestinar poeta, artezkari idazle, artista eta refusiatua da eh, Saudi Arabian eta eh, bere lanengatik orain hiltzera e, zigortua. Bai? Eta haien e, beraren kontra E, amar poema jarri dituzte froga ezan ez, ba, erlijoaren aurka jotzen e, duela, beste kasu batean ere zaten dute hile e, luzea duela, hori ere beste froga bat da, eta e, batir bat azpian dagoena da errefusiatua dela. Bai? E, bere poemetan ikusi duguna da, eh Saudi Arabiako bizimodua kritikatzen duela. Ekonomia batetik, nola e, dauden e, ekonomia horretan, petrolearen ekonomia da jakina, eta e, nola dauden eh atzerritarrak eh migratzaileak, e, etorkinak e, ba egoera hori ere e, kritikatzen du, bai? Bera eh etorkina delako, bai? Naiz eta e, Saudi Arabian bizi, e, ba, bera palestinarra e, izaten jarraitzen du. Eta e, oso garbi dagoa dibidez, olerki batean asiloa izenekoa eta alakse asiloa hilararen azkenean zutik egotea, amen bat hogi jasotzea, zutik egotea, zuraitonak egiten zuen zerbait, zergatia jakiteke, amena zeu aberria zure balizan sartzeko txartela, dirua liderren irudiak dituen paperak, argazkia zure ordezkapena itzule arte, eta itzulera, sorkari mitologiko bat, zuramonaren ipuinetakoena akabo lehenengo ikaspidea. Beraz, e, berak mantentzen du, e, norden, eta nondik etorri den eta zein den bere goera eta e, bigarren mailako hiritarra dela e, Saudi Arabian. Bai? Gero e, beste gauza interesgarri bat da e, munduan zehar edo mundu mailako e, zabaleran edo e, monakarin e, monakarimek e, salatu duela eh kasua. Monakarin emakume errefusiatua da, e, orain estatu batuetan dago, kubaiten bizi zen, baina be, beduinoa izanez ba ez zeukan edo ez zuen eskubederik. Beraz bukaeran estatu batuetan bizi da e, mundu arabiarra zabaltzen du, eh e, olerkigintza edo eta kultura eta bar Eta e, bere esku hartu du e, arrafaia den kasua gainera laguna da, bere laguna da eta bar. Ei? Idazlea ere bada eta poema batzuk ere idatzi ditu eta ingelesara e, itzultzen ditu. E, eta eegu sentitian e, gaur e, gutun bat e, bidaliizidan e, arrafalla den kasuari buruz eta hitzitzz orain irakurriko dut bi urte eta bi aste bete dira gaur asrafen espetxalian, bere diotza zigorrari uko egiten ibili naiz, zentzu gabeko erabaki bat, balio gabetuko den txantza bat delakoan nago. Kezkatuago sentitzen naiz, bere baldintza gabeko presualdiaz. Aspalditik irakurtzeari eta idasteari utzi zion, koloreztatzeko liburuak dira daukan bakarra, antza denez berari iesaldiren bat ematen diona. Zuen irakurraldian, unkigarriena izango litzateke, bere poemetan presente dagoen iratzo argitsu hori gisa azraf gogoan izatea. Petrolio imperioaz trufatzen den iratzoa, bere txekabeko lagunak gure konpainiara gonbidatzen. Azraf itutzat hartua eta arbuiatua izan zen, esklusio gizartean klandestinua zelako. Bera bezalako artistek zaurgarriagoak dirudite, eh? bete dezagun bere bakartasuna hitzez eta keinu beroez, espero desagun bere gainerako bizitzaren istorioa kolorezko liburu eder bihurtzea. Beraz, e, eh, monakarimen Itzetan garbi dago bere egoera larria dela gartzelan orain. E, nik uste du psikologikoki ez, ez, dagoela ongi orain arrafaia. Eta e, hemen ere bueno, ba, garbi dugu e, klandestinitatea, estaturik gabekoa izatea, paperik gabekoa, e, arazo larria dela, ez, e, bai Europan, bai e, Saudi Arabian, bai Asian, bai Afrikan, beti arazo bat e, dela. Bai? Eta e, atzean e, e, sistema ekonomiko eta kultural bat dugula. Beste gauza baterako ere interesgarria da arrafa ja den e, kasua, eta hau da e, ikus dezagun, edo ikustagun, e, orientalismoa, edo kasu honetan islamismoa kakotzen artean, ez dela multzo bat. Eduard Saidek hau zalatu zuen, ezan ba, mende baldetik itzuak garela, e, realitate horren aurrean, eta da, e, hemen ikusten dugu Saudi Arabian sistema ekonomiko teokratiko bat dugula, patriarkala gainera, eta... E, jende bastertua atzean dagoela. E, etorkinak, emakumeak ere bai, eta arrazaiaz e, alako kasua da. Bai? Beraz batzuetan islamismoa edo orientalismoa, e, folklorismo batetik e, aztertzen ditugu, eta e, urbilago ikusi behar dira kasu hauek. Bai? Beraz, bai eskerretik, bai eskuinetik edo berdin bai, berdin da nondik ba, e, eh, arreta gehiagoz, eh, arreta gehiagorekin, aztertu behar dugu eh, zein den e, eh, erri hauetako kasua. Adibidez, e, eh, amar poema daude, e, eh, arra aurkako salaketan, lehenengo eh, olerkia irakurriko dut, ikusteko bere e, eh, olerkigintza edo bere poesia, nahiko normala dela, nire ustez e, estiloa ona da eta gainera e, maila duela literarioki eta e, gaiak arruntak direla. Osea, agian gure artean komentatzen duguna edo gure liburuetan ikusten duguna. E, hemen e, dio e, lehenengo olerkian. Petrolioa ez da kaltegarria, salbu eta atzean utzi duen txirotasun astarna egun hartan beste petrolio hobi bat aurkitu dutenen begitarteak il iluntzean, erabilera publikorako zure arimatik petrolio gehiago erauzteko, zure bihotzean bizitza pustua izatean. Hauze da, petrolioaren agindua, egiazko agindua azken buruan. eta egia da, erlijioa ere kritikatzen duela, baina beste kasu batean adibidez, gazten bizimodua diskribatzen digu. Eta e, bizimodu modernoa eta bizimodu arrunta. Dibidez, korrok egiten duzu, gogoratu behar dugu korrok egitea normala da ba, eskertzeko kultura batzuetan, korrok egiten duzu oikoa baino gehiago, errezitaldi eta dantzari amain, amainariak direla bide, tabernek beren bizitariak bedinkatzen dituztenean. DJ baten laguntzaz zure aluzinazioak errezitatu eta gorputz hauek ozen goresten dituzu erbesteko bertsuekin dinbili danbala dantzan. Beraz, eh, bueno, bizitza eh, ospatzen da edo, edo laudatzen da eta eh, bueno, poema normal bat da. Beraz, eh, hor, eh, bera, lehen gaztea izan dut, e, mabost urte ditu, eta bueno, e, bizitza ere ba, hori, gazte batena, edo bueno, gutxienez heldu ez den e, e, ez, ez den arena. Bai. Em, garbi dago geopolitikoki ere interesgarria dela Rafaelen kasua. Batzuetan, beste leku batzuetan harreta e, jartzen dugu, eta eh adiez bitzia da eh gaur ospatzen dela munduan zehar eh den eguna be, bere askatasuna eskatuz eta eh Espainiako estatuan bakarrik Bilbon eh barkatu Donostian eta hemen Iruñean eh egin da zerbait adiez Katalunian ez da ez ere egin Frantzian, Frantziako Republikan ordea bai, Parisen eta Marseian, baina Euskaldunen artean ez, eta bitzia da batzuetan e, jendea atzean e, geratzen dela, e, eta zare digitaletan ba, borborka ibiltzen zarela, a, garela ba, gauzak salatuz, baina gero kompromisu hartzerakoan ba, ez garela gauza. Beraz, e, hori hori kontuan hartu behar dugu. Ez da bakarrik hiritarren eh, eh, arazoa, abenduan eh, ekitaldi bat ospatu zen La Maison de la Poesi erakundean Parisen, eh, idazle asko eh, joan ziren, Julie, e, eh, Julie eh, aktoreak testu batzuk ere irakurri zituen, azken unean ustekabean e, eh, E, kulturaren e, ministroa ere e, atera zen ekitaldi hartan eta egunkarietan eta telebistetan etzen agertu. Bakarrik e, sareetan e, batzuk dituzu eta bizpairu blogetan baina e, eta argazki batzuk ere badaude, baina e, etzen e, berririk izan. Beraz, E, hor arazo bat dugu, e, hemen garbi dugu e, giza eskubideen aurkako e, e, kintza dugula, krimen bat e, kaseik e, eta ba, ez garela ezer edo ez garela gauza, ba, gauzak, au, au, gauza hauek garbi eta ozenki esateko eta salatzeko. Bai, beraz, E, arazo bat ere e, bada. Baina ikuste eta bueno, ja bukatzeko, ba hori, arrazaia e, askatu e, askapena e, bere askapena askatu behar dugula eta arrazaia e, asken nahi dugula. <tutu>